Gaur hitz egingo dut Jafar Panahi izenegile iraniarraren It Was Just an Accident filmari buruz, Perlak sailikoa. Eta Jon Scook zinemagile suediarraren Burn Redoubt filmari buruz, zuzendari berriak saian. Barni buruz hitz egingo dut, zinegilearen lehen luzemetraia da. Eta kontatzen digu Karlen historia, Karl da gizon bat, bizi dela Suediako landaren batean. Eta guk ikusiko dugu Karl lanpetuta dagoela. Ikusiko dugu gauza asko egiten, alde batetik bestera dabil burniak biltzen, etxean zerbait eraikitzen ari dela dirudi. Eta, pixkanaka joango gara ulertzen ari dela egiten, herri guztia babestuko duen aterpe antzeko bat. Gerra gotzaren garaian gaude, eta badirudi Suediako gobernuak banatzen zituela herritarren artean panfleto batzuk, bazpa ere gerra iristen denerako prestatzeko. Eta Karl izango da, kaso egingo duen gizon bat, bakarrenetako izango nuke. Eta horrela, historioa nahiko sinplea da, Karl ikusiko dugu bere aterpea eraikitzen, eta gauza askoz gehiago ez. Baina Karl antzezten du Denis Laban aktoreak, eta horrekin pantaila guztia beteta gelditzen da. Badago hasiera aldera uste dela estena bat, dela Karl zelai batetik ibiltzen, eta bere ibilkerarekin bakarria egon zaitezke lasai asko 10 minutu estena hori begiratzen. Eta nik uste pelikula guztia gutxi gorabehera horrela dela, ez? Bere aurpegia pantailan ikustearekin eta bekainak igotzearekin historia bat kontatzen ari da. Eta horri gehitu berzaio ere bai, Suediako landa eremuko kriston paisaia politak, txuri beltzean dago grabatuta. Elementu oso sinpleekin lortu du Jon Scookek oso film ederra osatzea. Eta bigarrena Panahiren filma, ingelesez It Was Just an Accident itzuli dute. Eta honek kontatzen du, protagonista da Bahir izeneko gizon bat, kotxeak konpontzen dituzten tailer batean lan egiten du, eta gau batean sartuko da gizon bat laguntza eske. Bahir konturatuko da, entzungo du gizonak badauka hanka protesiko bat, eta horrek egiten du zarata berezi bat. Eta Bahirek pentsatuko du errekonozitu dula bera preso zegoen bitartean torturatu zuen inspektorea. Urrengo egunean zer egingo du, furgoneta hartu eta gizon hori bahituko du, eta saiatuko da, egingo du zulo baldurrean bizirik lurperatzeko. Baina lurperatzen ari denean konturatuko da ez dagoela oso ziur ea bera den edo ez. Eta orduan egingo duna da lekukoak bilatu, pertsona berdinak torturatu dituen beste pertsona batzuk bilatu, ez? Eta horrela sortuko da road trip antzeko bat furgoneta batean gertatzen dena, oso pertsonaia desberdinekin, oso bereziekin, eta oso interesgarria da nola Panahik lortzen duen nahastea drama puntua, umorearekin, thrillerra ere badauka, eta nola nabigatzen duen 3 generoetatikan, inoiz ahaztu gabe hor badagolatzean kontestu politiko bat, eta hausnarketarako tarteare eskaintzen du oso era irekian, inongo bisimul hori gabe esan ditzakegu. Eta emaitza oso potentea da.